Arratsaldeon, hemen gira Senperen egoa Mendipujeren etxaldean. Egoa lehenik berba esplikatzen aldakuzu ze ekoizten duzuen zuen etxalde honetan? Hemen baditugu ardiak, eta orduan ardiekin esnea ekoizten dugu, eta parte bat saltzen dugu, eta beste partea gasnatzen dugu, zuzenka saltzeko. Orduan olako etxaldeak badira ugari, Ipar Euskal Herrian, Euskal Herri osoan ere. Baina bada hemen berezitasun bat, eta hau da justuki bildu ziztela edo biltzen hasiak ziztela ekoizlea initzen artean, osatzeko urbil deitu duzuen elkarte bat. Hori da, esplikatzen duzu zer den elkarte hori ere? Orduan laborari hainitz bildu gira, nire amak dobilen bat segitzen hori, eta helburua da egiteko hemen transformazio gune bat, bakoitzak bere produktuak transformatzen aldituen normetan, hau da aragia, edo baratzekiak, edo ezti, olako produktuak, eta salmenta gune bat ere, zuzenka guk saltzeko gure produktuak, pasagabe beste salmenta propietatik, zuzenka saltzeko. Eta momentu honetan, dozena bat ekoizle ziztela, produktu ahas ezberdinak, pixkat osotasunean nahi bada egitura horretara joan, adibidez, ez dakit, erosketak egiteko tokiko ekoizpenekin, dena atxemaiten ahalko litzateke horrelako soko batean, azken. Entzatzen dira albezain bat produktu izaitia, jendeak denetaik atxeman dezan, izan dira gure produktuak, hemen atxematen diren produktuak, gasna, baratzekiak, aragia, giperra, olako azak, baina ere inguruko beste produktu batzuk atxemanen ditugu, inguruko ekoizleen ganik, pixka bat osatzeko gure salmenta gunea. Narroan nafarroako produktuak izanen dira, pixka bat osatzeko. Bai, orduan toki horretan salduko diren produktu guztia kalitate sarta baten inguruan salduak. Orduan parada ere tokian ekoiztu mozkinak, tokian ere kontsumitzeko. Momentuz, tresna ez da oraindik sortuko da, araiz, heldu diren hilabeteetan, baina jadanik uda heldu den udan, irekitzeko proiektua baduzu. Bai, nola denbora hartzen duen hori dena eraikitzeak eta hola. Han artean aintzinatzeko, txeman dugu lokal bat, Intermarché Gibelean, Senperen. Eta hor, deia denda hori idekiko da, normalki uda honetan. Eta hastapen bat da, bederen hasi behar baita. Hara orduan jakintzazue, nahi duzue, horre guk defendiatzen dugun logika horretan, tokian ekoiztu, kalitatean ekoiztu, eta tokian ere kontsumitu, mugatu igidurak eta kalitatea zainduz. Jakintzazue egitura hori sortuko dela uda honetan hemen Senperen, eta logika hori garatzen alda Ipar Euskal Herri osoan gisa guziz, eta hori da defendiatzen dugun proiektua denek elgarrekin.